Sleepoverren egin nahi duguna da komunitate bat sortu, erronka bat konpontzeko behar diren gauza guztiak batzeko. Batu nahi ditugu, batek erronka sozial bat aurkitzen dau edo identifikatzen dau, eta nahi dugu pertsona hori kontaktuan jarri baliabideak dituzten pertsonekin. Zer nolako baliabideak? Denetarik. Denbora, dirua. Crowdfunding bi etxetetik dator, bata da crowd eta jende mordoa, eta bestea da funding, orduan gauza biak batu behar dira, jende mordoa eta errekurtsoak, baliabideak. Gu batipat 6 arloetan mugitzen gara, bata da garapena, hezkuntza, osasuna, ingurumena, animalien babesa eta sozialak. Proiektuan lau pertsona gaude. Daukagu ekonomista bat, filosofa bat, ingenieri bat eta gero ekintzaile bat. Eta uste dugu lauren artean oso arlo ezberdinetan mugitzen gara eta bata besteari komplementatzen dugu. Lau proiektu ditugu, bata da Pausok elkartearena. Pausok elkartea Hernanin dagoen elkarte bat da, umeek dituzten gaixotasun berezientzako bideratuta dago. Beren lokala eta beren baliabideak pixkat eskazak dira eta pixkat zaharrak eta egokitu nahi dituzten. Hori da gure proiekturik handiena. Hori konpontzeko presupuesto bat egin da eta gu saiatzen ari gara baliabideak lortzen hori konpontzeko. Beste proiektu bat Itaka Eskola Bizena da. Bolivian, Andesetan, batipat orografikoki zailtasun handiak daude umeek ikastolara joateko, eta orduan bereik egin dutena da internado batzuk. Eta orduan gure proiektua da internado horiek horietarako baliabideak lortzen. Hirugarren proiektu bat, hau innovazio pizka bateko, eta hau egin nahi duena da Afrikako Nigerren espekulazioen kontra jotzeko, artoaren salneurriarekin eta egin dena da biltegi bat artoa gordetzeko eta bidezko salneurrian saltzeko. Eta laugarrengo proiektuak Kultura, Komunikazio y Desarrollo erakunde ez-gobernamentalak sortu dau, eta da zinemaldi bat, zinemaldi sozial bat. Sartzen zarenean aplikazioan, bat ikusten duzuna da proiektu ezberdinak eta beraien progresoa edo. Zenbat diru behar den, tituloa, argazki bat eta nola dijoan proiektua. Gero proiektu bakoitzean gauza gehiago ikus ditzakegu, adibidez, erronkaren deskripzioa,
non kokatzen den erronka, mapan, ez da, adibidez Bolivian da. Gero bideoren bat eta argazkiren batzuk, erronkari buruz. Eta gero ere erronkaren garapena, ez da, nola dijoan, zer lortu den, zer ez den lortu. Gero beste gauza importante bat gure plataforman da transparentzia, ez da, orduan nahi duguna lortu da informazioa asko edukitea, ez da, diruarekin zer egiten den. Orduan, adibidez, proiektu honetan hasi dira lanean, naiz eta dirua oraindik ez jaso, eta argazkiren batzuk bidali dituzte bere egoera eguneratzeko. Egin nahi duguna da crowdsourcing. Crowdsourcingen kontzeptua handiagoa da, zabalagoa. Prozesu guztia bideratzea. Adibidez, komunitateak identifika dezala dauden erronkak, gero komunitatean ere erronka horien soluzioa garatzea, eta gero bai, baliabideak lortzea hori garatzeko. Jarriko txuta adibide bat. Gaur goizean egon naz neska batekin, eta berak Kenian egon zen, eta han ume zurtzen eskola batetan egon zen. Eta ona bueltan etorri zenean ez da zerbait egin behar dut. Eta Facebooken web orrialde bat zabaldu, eta crowdfundingen bitartez diru bat lortu zuen. Diru hori lortuta bidali dau ara, baina orain ere jaso dau arropa asko, jostailuak eta ez daki zer. Eta ez daki nola eraman Keniaraino, nola lortu dirua berriro hori bidaltzeko, edo nola bidali arropa, eta hori. Crowdsourcingin lortu dezakeguna da jende askok ez bakarrik dirua jartzea, ideiaren bat, edo zerbitzuren bat, hortan da, prozesu askoz be zabalago handiago.